Bai, zuzen zatoztela gaur. Hauekin ez dago asmatzerik isiar. Batzutan, barregarri, beste batzutan ikaragarri serio, beti badute zeo zer. Aizu, gaur serio gatoz? Solemne, pomposo? Kontu garrantzitsu bat egin behar dugulako, Ojo, ea, denok zutik mesedez. Zer, Mirri. Altzaipurdiak denok, oize, arki. Mirri, txiribiton, zer dela eta guztiak zutik? Aizue, himnoak zutik abesten dira, ez da? Himnoak zutik abesten dira. Himnoak? Bai, himnoak. Himnoak kantatu behar dugu guk? Nik ez nekien himno hori zenutenik ere? Aizue, eta eskoa bihotzean mesedez, Bai. Orain egin behar dugu, pailazo abestia. Pailazoen himnoa. Hori egia da, isiar. Guk badugu himnoa, pailazo himnoa. Baina Mirri, txiribiton, guri holako lerdokeriak ez zizkigu gustatzen, Eta gainera, pailazo kantatzeko, gorputza harin neuki behar da, gerria gustora mugitzeko, ez? Niri horrela gehiago gustatzen zait, Bai, noski. Bueno, eseri. Bai. Zure guztua, guretzat agindua baiti aiziar, aginduak. Aizue, pailazo abestia! Pailazo! Pailazo naiz ni. Ugaldu egin behar dugu. Mundua pailazo txikizbete, auditan ere, pailazo jarretzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazoa gara du, pailazo naiz ni, Pailazo gaizki, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txikizbete, auditan ere, pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo bakaraku, Pailazo naiz ni, pailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txikizbete, auditan ere, pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Pailazo naiz ni, Pailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua pailazo txikizbete, auditan ere, pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Ara nolako pailazo kuadrilla. Dindandon, Superchef, honekin. Eskerranitz, ikuslego maitea. Ez zarete damutuko ni lehiaketa honetara gonbidatu izanaz, izan ere, nik sukaldari superlatiboekin ikasia bain naiz. Joan Marie Kartzak, Martin Berakazdegi, eta honelakoak. Arratsaldeon, Andereñoak. Zuek epaileak izango zarete, ez da? Neski, eta hi pintxe kozina.
Horrelako gizonak behar ditiago, gramosexualak. Begira, galen pernak egoziak prestatuko ditut. Azteko tipula saltxan eta txipiro ukitu sentimentalarekin. Ze platero hortero, Eta nola prestatzen da platero hori? Ba, begira, lehen da bizi tipulak hartuko ditut, Ze tipulan eskagarriak, saldi gorotza ematen ditek. Aizu handerino, tipula horiek nire platerak prestatzeko behar ditut, Akabo plateren arazoa, platerarik ez dagoelako, eta perre txikuak ere, pikutara! Ale, kanporatutago, ospa hemendik galtzaile! Ai, txiriton! Ederki engainatu diagu bau hori! Orain, aize irabaziko diat, Superchef lehiaketa! Mirri Superchef! Ik dieta mediterraneo egin behar duk, Txiriton, oso potoloago, ez da? Orduan, dieta zorrotza jarriko diat. Urdai azpiko vegetarianoa, chorizo biologikoa, eta basurde errea. Eta postrerako, hamburguesa deskafeinatua! Hau ez da merkadilloa, Ospa! Ez duzuek pop txapela mantan zerbait erosi nahi? Aizu, kapelak saltzain badituzu, hobe duzu, zure sombrero txoli malo hori aldatu. Nire kapelak magikoak dira, oso misteriotsua. Mirri Torrontegi modelua, abiadan ibiltzeko oso egokia. Txiribitonen txanda. Zuk ere txapel dotorea nahi duzu, potxako? Andoni Legaña modelua, bota pinue eta kanta bertxue. Errima zaila aukeratu duke, mostronko! Aizu, graziosa! Txiripaz, ez duzu hor sukaldaritzan horik izango? Noski? Pedro Txirrijana sukaldari trebearen txapela. 20 euro dira. Ara, tratu egingo dugu. Orain, erdia pagatuko dizut. 0 euro. Eta datorren urtean beste erdia, 2 euro. 2 eta 0, 20, Prezio berezia nahi baduzu? Eskaintza berezia egingo dizu. Eskerrik asko, salerosa! Ez horregatik kanpo la roxa.
bai kapela magikoarekin, miliskatuta xaok, lehiaketa irabaztea. Sariaren diruarekin, atxuriko ondartzara joango gaitu moreno jartzera. Ea, orain prestatuko diat, txorizo Pamplona ogi tarteko berezia. Ekatzako gia. Ederki. Orain, kapela magikoa jantzi, eta erakustaldi txundigarria eskainiko dizuet. Ziribiton, esalduko lukainka bat ikuste. Bai, hortxe, skor! Hor jende artean segi, lukainka bat sagokor. Bizkor, arrapasar. Arago, Txiribiton, arago. Segi, segi. Segi. Jarrai. Orain sekulako tartekoa prestatuko dio kokoloni. Listo! Txiribiton, ez duk lukainka aurkitu, agian nahastu egingo nindua. Bokadillo xoragarria iretzat. Ze gozo aldago? Gozoa dagoela ezin daiteke. Segertatu da hemen. Badakit, sorgina txotxolina horrek sekulako siria sartu ziguk kapela magikoaren kontuarekin. Arrastion guztioi, gora emakume sukaldarion sindikatua. Nola, inoren bila etxabiltza, Bai, ni lehiaketa honen epaile berria naiz, eta Mirri eta Txiribiton abilen bila nabil. Ba begira, itxura zela bere honetan ikusten bagaitu zuere, gu geugara, ni Mirri eta hau Txiribiton. Urte askotan! Banekien entzula nuen sukaldari apartak zinetela, baina enuen uste hain estrafalea joak zinetenik. Oso postmodernoa gara eta pitzurrik. Tira, kontua da, superchef, sukaldari lehiaketa hau irabazi egin duzuela. Eta saria ematera etorri natzaizue. Txiribiton! Iupi! Lehiaketa irabazi diagu, kolpe zorrik jo gabe. Sari potoloa, xapate eta guzti. Santxau ezagutzen dianek, Pospolina horrek, gero, tarta bedinkatu horiek, gure muturren kontra botako ditik. Ez.
zein dagizuet ez dizkizue dela tartak aurpegietara botako. Orduan Txiribiton, izugarrizko merienda egin behar diago! Zorionak! Babu honek tarta jaten ere etzakil! Tira, eta orain, Graziana Zorginak oparitutako garbitzaile txapelak jantzi. Eta kakanazte hau dena garbituko duzue, ados? Zorte hon, Mirri eta Txiribiton! Jopera Txiribiton, beti lan zikin guztiak guri tokatzen zaizkiguk. Euskaldun bat zen itxu eta bertsulari. Atez-ate zabilan iloba gidari. Soineko eta dirua, janari, edari, nasaiki biltzen zuten bertsu eman sari. Zuhur gisa baitzuten sosgutisa utzen, piko baten azpian eltze bat zaukaten, 300 libera arat bildu zuten, bainan gaiztagin batek ebatsi zioten. Bere gordelekutik galdurik eltzea, batzagon asperenka nigarrez bestea, ilobak erran zion. Osaba maitea, horra zer den kanpoan gauzen gordatzia. Azkeneko aldian hemen ginelarik, ikusi gaituztela ez diat dudarik. Bai xastrea heldu zen pegarra beterik, behatu zuen guri bainan urrunetik. Iloba gidanezak txastrearen gana, adidezan bertsu bat itxuak emana, gure heltzea badu arek ere emana, bazakiat nikura zer gisa zen gana. Ilobak erran zion apal beharrira, Sastrearen etxerat orai heltzen gira, irri faltsuan dago leioti begira, ezerran izkaiztorik zurra bazira. iloba gidanezak hartoski bidean, zerbait diatutziko azken egunean, 100 luis baitiat biko baten pean, bertze 100 emanen biharran berean. Sastreak bere baitan Itxuak etzakik, hartuak ditudala horren sosak handik, eltze hau diruekin berrizan emanik, beste 300 bilduko ditiatnik. Sastrearen agintza balioz izan zen, biharamun goizeko eltzea antzuten, ilobak erran zion. Hemen dugu hemen,
oi zein ongi sastrea enganatua den. Moltsan behar diagu dirua ezarri, lurpean hola utzak eltze hori, eta emak barnean bostedo sei harri, sastreak aski pixu altxa dezan sarri. Itxuak sastreari errakto egia, atzo bezala dukan arrai arpegia, ala tristerik dagon doluan jarria, dirua erain eta bildurik harria. Balakizue zer den hau. Inflamatutako azeituna bat. Ix. Hau, andereñok eman dio txiribitonia izue. Andereñok? Ikastolan, eixen ez duelako jakiten. Zero patatero, izue, zero patatero. Mirri, eta egia alda ziurra dago, andereñok txiribitoni eman diola eta ez mirriri. Ojo. Mirri munduko pailaxorik askarrena da, eta mirrik beti ateratzen du ikastolan, oso bikain. Ze ateratzen du mirrik ikastolan? Oso bikain. Ba espere mirri, Ze ateratzen du mirrik ikastolan? Oso bikain. ba espere begiratzera noa txartel honetan ze jartzen duen. Egia da, txiribiton jartzen du. Xandiat ba. Zer txiribiton? Baina batez bi kalabaza eman dizkik Jopelas, andereñok. txibiton prudentzia pixka bat, Kakari harrapatuko du gorregin, Baina nola da hori? Ez da mirrirena dela? Mirrik ere jaso duela kalabaza? Mirrik ze ateratzen du ikastolan beti? Begira dezagun, Oso bikain. begira dezagun kalabaza honen txartelak zer dioen. Mirri baldaki zer dioen? Madein Taiwan. Ez ba, hemen argita garbi jartzen du, mirri! Mirri! Beraz, mirrirena izan da, zero patateroa. Txiribito, kalabasa hau, irea du. Beraz, mirri jauna ez da inazkarra, andereñok ere kalabazak eman... Oi, mira ze polita. Tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la. Nik sagarra Mirri eta txiribiton! Kalabaza Nazkatu dantza. nahi zuek biorekin! Ekarri berela pupitrak eskola baten hasiko gerata. Azkar! Bueno, txirriren eskolak izaten dira. Ikagarria espelgarriak ikusiko zuen. Mirri eta txiribiton! Bai, Gezurra dirudi oso beti espelgarriak zuekin, izaten dira. zerbait probetxuko zerbait egin nahi eta beti zuek isekan, beti zuek txorakeritan. Horren bukatuko zizkizue zuen isekarako eta bromarako gogoak. Eskola ematen hasiko gera, eta ikusiko duzue ze arraio egiten dugun orain. Beti ametsetan bizi dira haue, beti. Mirri eta txiribiton, ikuste alduzue? Lo daude? Lo! Mirri eta txiribiton. Mirri eta txiribiton! Zer egiten duzue hor lo? Ire rolloekin hasten esenean beti lotaratzen garen ez, gaur pentsatu diago... Zer rollo? Lehendabizi lotaratzea eta horrela ez diagu ire rollo aguantatzen. Zer rollo, mirri? Irre rollo, mordollo, rekete bollo eta potollo. Eta gua joio! Mirri eta txiribiton eseri bertan. Gaur eskola eman ordez beste gauza bat egingo dugu. Nik galderak egingo ditut eta zuek erantzun egin beharko dituzuen nire galderak. Bai. Lehenengo galdera, mirrirentzat izango da. Lehenengo... Animaliei buruz. Kopela txirri, horretan txirbitonek bentaja zeukak. Zergatik, Bera ere animalia galanta delako. Oi. mirri eta txiribiton, mirri! Egongo atzerate geldik! Mirri! Lehenengo galdera. Hemen ditugu 3 abere. Txerria, behia eta sugea. Bai, 3 hauetatik, mirri, batek bakarrik bai. ez du
isatzik, ez du buztanik. Zuek isilik egon aurtsoak. Bera bakarrik pentsatu behar baitu, asmatu behar baitu. Zeinek ez du isatzik, hiruetatik. Behiak, txerriak, ala, sugeak. Ba... Txerriak. Nor? Txerriak. Txerriak, ondo esan aldu aurrak? Ea, txiribiton? Arrastariak, sugeak, ondo esan du aurrak? Noski, mirri, sugea da, isatz buztanik ez duen bakarra, baina zergatik esan duk txerria, mirri, zergatik Ba, esan duk? txiribitonen bustanik ez daukalako. Oh, mirri eta txiribiton. Mirri eta txiribiton! Mirri eta txiribiton! Eseri. Bigarren galdera, txiribiton galdera. Ea, mirri, zer da hau? Hori partxiz moderno bat. Nola partxiz modernoa? Partxiz abstrakto ditako bat. Haurtxoak zer da hau? Euskal Herriko mapa, ez da? Bai, noski! Galdera txiribiton entzat, baina zuek ez salatu, berak bakarri pentsa dezala. Txiribiton, hemen ditugu Euskal Herriko provintzia lurralde guztiak. Badugu, Xiberoa, Baxi Nafarra, Lapurdi, Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba. Non dago, entzun ondo, non dago, ze lurraldetan dago, Donostia, txiribiton. Hori baxekian, Ja, esan. Men, Xiberoan, Gorago, Baxi Nafarran, Lapurdin, Lapurdin dago Donostia. Ondo esan du hautxoak? Ez, ea mirri, Ni mirri basekien jakin zuan. Non dago Donostia? Hemen txebertan, Araban, Gasteizetik gertu. Araban dago hautxoak? Mirri, nola gongo da Araban? Bai, jauna, niko nuntza etortzeakoan ikusi dia txartel bat nola kortzen zuen Donostiara, bera seinale hemen gertu dagoela. Mirri, horrek ez du esan nahi Donostia, Araban dagoeni, baizik eta hortik abiatzen dela Donostira doan bidea. Eta ez, ni joaten aizenean taberna batera eta komuna non dagoen jakin nahi bali bause, han txartel bat jartzen du fletxa bat, gexi bat, komuna, beraz, seinale antxe bertan dagoena, beraz, hori ez dute jartzen txiribiton handi pasatzen baldin bada, usainen gatik jakiten delako, baina bestela, fletxa de seinale. Mirri, mirri eta txiribiton! Txiribiton eta mirri! Ikusten? Geldik! Ikusten? Orain zuen pupitreak etorri, utzi eta ez zatozte hona. Berehala! Zuekin gauza honik ez dagota. Orain jarriko dizuet matematika ariketa zail bat, zaila. Baina zuek aurtxoak, zuentzat oso erreza izango baita, zuek xilik egon. Hain da zaila egin behar dizuedan matematika froga hau, biok konzentratu egin behar duzuela. Oso Kontzentratu egin behar dugu. badakit bera nahiko konzentratua dagoela, baina oraindik gehiago. Niretzat zaila denik ez dago, Ondo konzentratu, Kontzentratu. ondo hausnartu, Bai. begiak itxita ondo pentsatu, eta soluzioa eman. Dizena, hola esan da Ez. kaka egitela guazela Entzun, matetik. hemen duzue matematika froga. 2 bider lau. Ez kalkuladorarik ez. Baina mirri, onartzen dut zaila dela. Baina inden ez zaila, irabazleari sari bat emango diot. Sari bat, Sari merezi bat emango diot, sorpresa bat. Asmatzen duenari. Bai, baina lehendabizi pentsatu ezazue, begiak itxi eta ondo konzentratu, konzentratzen gabe. ni sarien bila noa eta, Hautxoak? Begira zenolako sariak ditudan hauentzat. Haze bi petardo jarriko dizkiedan. Zuek, Txirri, konzentratu naiz. Zaude oraindik. Zaude, azken prestakuntzak egiten ari naizta. Ea, mirri eta txiribiton, Ja, konzentratu dena hori, ja. 2 bider lau, zenbat dira? Ni badaki, zen badiren. Bota! Bi bider lau, xarruina bakalau. Ondo. Txiribiton 2 bider lau, zenbat dira? 2 bider lau, Bost, kaketan plost. ondo aldabe biak aurrak. Desastre, txiribiton desastre. Baina begira, Mirri, fenomeno. mirri eta txiribiton. Bai. Aurrak eta nik erabaki bat hartu dugu.
bikain benetan egin duzuela, erantzuna zoragarriak emon dituzule, ez da urtsuak? Eta sari bana merezi duzuela, ez da? Aha, bihotza saria? Bihotza bakoitzarentzat sari bana zuen pupitrean sartuak daude, joan haiek jasotzera Mirri eta Txiribiton. Mirrirentzat merezimendu osoz, eta Txiribitonentzat miserikordiaz, baina ez importa, bio xabalekoa gaiata, Txiribiton, hain nolako esaria izango den, ai, saria, ai, oia! Ikusian duzu ez sari mandigun txirri. Ikusian duzu ez sari. Hau ere trampasikin badu, arrapatuko ikusi duzu ez. Baina ez azarretu, Mirri. Baina Mirri. Kala milarako ikusiko dugu. Baina txantxala besterik ez zuen, Mirri. Bai. Gaur martxa, gogor! Zer, Mirri eta Txiribiton? Zer duzu, ipurtaldean azkurea, ala? Zer? Ipurtaldean eskuria? Ritmo berriak ikasten ari gaitu. Ritmo berriak. Ikerakusten dizkiguanak, itxusiak ez ditu. Baina karroza dituk, oso karrozak ez da? Nondik atera duzu hori? Beraz, martxa nahi duzue, erritmo berria nahi dituzue? Bai. Toba erritmo berria! Aizu, hemen dakazu erritmo berria! Jarri dantzan, oraintxe bertan, oinak eta gerria! Inoizu, telebiste basaude eta lan ez gainezka? Bukana etorri, alakorik ez da. Oinaxek guztik entzako irremedioa. Malkoak bihurtzen ditugu, irrifar gozoak! Txirri, mirri eta txiribita, adiskidionak gara benetan. Txirri, mirri eta txiribita, kuadrilla traketxena, Azbibilin bolonka eta bexapean, asmorik ez dugu inor usteko pakean. Txirrimirri eta gure Txiribiton, zazpigarren marabila! Pozaren leio guztia zabaltzeko maratila! Txirri, mirri eta txiribita, adiskidionak gara benetan. Txirri, mirri eta txiribita, kuadrilla traketxena, Orain arte ez din inolaz ere guztiz animatu, guiruro kongi argi dakigu, zuen nola zirikatu! Gorputz hori, dilindalan dardarka jarri gauza erreza da eta... baina eskena hemen mugitzen dena, hartaburu edo kaitu galanta, eskelditu babalore moduan, norkaterako san, dantzan hasi iliak banatuta, amona, zu ere bai! Txirri, mirri eta txiribita, adiskidionak gara benetan. Txirri, mirri eta txiribita, kuadrilla traketxena, Txirri, mirri eta txiribita, adiskidionak gara benetan. Txirri, mirri eta txiribita, kuadrilla traketxena, Mil esker, aurtxoak. Eskerrik asko. Baina Mirri eta Txirito, baina kontu zibili zaitezte, kontxo? Ze kontuz eta zerra jo, baina izan aizo keribili dena eta. Ni? Bai. Ni betaurrekoa behar ditu dela? Ez, Ez, Mirri eta Txiriton. Betaurrekoak zuek biok behar dituzu, noski?
Guk handiokoa berritu gula txiribiton honek farra handi bat nerezirik, farra handi bat nerezirik. Ja, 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 ja. Zuek ere nahi aldu zuek gurekin farra egin, Bat, bi eta hiru. Ja, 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 Bira, txirri, bira nako farra indiaren. Ja, asko, baina ikusi gutxi. Txiribitoan esaidak, ze ikusten duk hemengo marrazki honetan? Zer da hau? Aitxe, txirri, Ea oso lantegi saia jarri dugu. Ze ikusten duk Txiribiton? Sugarek saia, sugarek saia. Zer diok? Horrekin etxea esan nahi duk? Nik niemena. Ire ikuspegia guztiz jotazeok, ire ikusmena guztiz jotazeok, Txiribiton. Hori ez da etxea. Txirri, hori etxea ez baldin bada, nik akamok orduan hauk. Ba hori ez da etxea, eta ik akamok ordua aiz, mirri. Aurrak, mi rimok orduan hauk. Aurrak, esai ez duen mirri eta Txiribitoni, ze ikusten duzuen Ze marrazki ikusten hortan. duzu, Ja, argi eta garbita ondo ulertu dezaten. Nola? Zer ikusten duzue? Kotxea, noski. Baina ez du posible, hori etxea duk, Hori etxea duk, txirri. Mirri hori ez da. Ikusten dutiek ere biztarekin gaiztia bilela. Nola ala, begira. Ea, beste marrazkia, Mirri. Ze ikusten duk orain hemen, Mirri? Mesedez, baina hori, begin biztakoa duk, koska egiteko guazokala ematen dik. Bia, xanka eta entzuten saio, wow, hori txakurra du, txakurra. Nik nioena, guztiz jota, hori ez da txakurra, hori katua da. Ea, aurrek, esai ez zuek, zer da marrazki hori? Argiago eta ozenago, zer da marrazki hori? Baina, nola izango dau. Katua. Jopelas. Sentitzen dut Mirri eta Txiribiton, baina bihar bertan sendakilearen gana joan beharko duzu zuen begibista ikustera. Baina bitartean baditut zuentzako betaurrekoak. Jantzi betaurrekoak, eta ikusiko duzue zenolako hobekuntza nabarituko duzuen. Estia, Txiribiton probatuko dugu, Jopela, sonegirista bat ere ikusten. Bat ere ikusten horrekin. Txirri, sentitzen dieti oso jakintzua izango ez, baina gure ikusmena, perfecto, oso ondo. Sentitzen dut Mirri eta Txiribiton, baina ni ez naiz txirri edo txirripotori, ni Pelipito naiz. I ez aiz Pelipito, i txirri aiz. Aixo. Ni Pelipito naiz, Pelipito. Hau zein da, Pelipito da txirri. Ez, hau txirri da, baiet. Ai, Txiribiton, baldakik ze esaten diaten, ez egia zergatik, baina erotu gaitu. Bişkor. Zer diyorsun? Mirri, Txiribiton, aurro horri ez kasurik egin, gezurretan ari zaizu eta... Bai. Eta zunor zara? Pelipito? Bai, ni Pelipito. Aizu Pelipito, eta haurtxo honek nolako izena du? Pelipito ere bai? Ez dut uste,
beste izen bat izango du. Beste izen bat, orduan gauze bat, garbi ikusten ari nau, Garbi, gure ikusmena oso ondo dagoela, hemen nik aur bat ikusten dudalako ez beste gauzarik. Eta zer ikusten duzuen, Mirri eta Ikusten Txiribiton? dugun, beste gauza bat ere bai. Pelipito edo txirripitori apunteria egiteko, aparteko Diana aizela. Zergatik, Beste guztia bai, baina narratxa ez. Ni ere narratxa nauk eta zer. Hori ez duk gauza txarra. Narratxa nauk eta harro nagok, Narratxa naiz eta zer. Narratx! Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Lapurtatxa paparrea, Gozaritakoak, guztu zulota sartuta. zeloinitakoak, Atzazalak berde, plastilinarenak, horrela ibiltzen gara umeri gehienak. horrela ibiltzen gara umeri gehienak. Narratx, narrazkeria nabil, egun eta arratx. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Lapurtatxa paparrea, Gozaritakoak, guztu zulota sartuta. zeloinitakoak, Atzazalak berde, plastilinarenak, horrela ibiltzen gara umeri gehienak. horrela ibiltzen gara umeri gehienak. Narratx, narrazkeria nabil, egun eta arratx. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Aizu. Badakizu ze gertatzen den? Hainbeste kantu egin eta gero, Txiribiton eta Biloba, pixko bat, nekatu egin garela. Eta nekatzen garenean badakizu zer egiten dugun? Siesta koskor bat, hori bat. Oi. Txiribiton? Bat, bi eta hiru esatean. Bat, bi eta hiru. Pintxo. Mirri eta Txiribiton. Ona ezkara lo egitera etorri, baizik eta super bateko lagunekin egotera. Beraz, Jeiki, Mirri eta Txiribiton. Mirri eta Txiribiton, Jeiki! Aizu, gauza bat egingo dugu. Hemen asko garenez, danok elkarrekin deituko ditugu. Ea esnatzen diren. Ea, Mirri eta Txiribiton, nirekin batera, ea. Bat, bi, eta hiru! Ea, ozenago, bat, bi, eta hiru! Ez dira esnatzen? Badakit zer egingo dudan. Hemen badut nik iratzargailu atomiko ultrasonikoa. Orain ikusiko duzu, Bat, bi, eta hiru. Alarma! Txibiton! Alarma! Sua, Txibiton! Suhiltzaileak abizatu berrizko! Suhiltzaileak, horreka, alarma! Suhiltzaileak abizatu berrizko! Ez natu dira behipein! Suhiltzaileak ere azaldu dira! Behipein! Non da osua! Mirri! Zago eta geldi! Geldi! Mirri! Mirri! Txiribiton! Geldi!
Geldi esan dizue, geldi! Baina burutik eginak zaudete. Mirri eta Txiribiton. Alde mendikan Txiribiton. Jakin aldaiteke Mirri zergatik zuen jarrera hori? Txirri, balaki zertatuen. Zer? Ba, iruditu seguk, hemen, sua zegoela alarma eta sua zegoela iruditu seguta. Sua? Baldakizuen nun dagoen sua? Zuen kaskoetan duzue sua. Zuen kaskoetan. Zuek zaretelako buru beroak. Eta zergatik hori? Telebista gehiegi ikusten duzuelako Mirri eta Txiribiton. Zenbat eta zenbat aldiz ez dizuet nik esan ba. Telebista ikusi behar da, bai, baina neurrian. Jakin behar da pizten, baina jakin behar da itzalten. Guk badugu kantu poli bat, elkarrekin egingo duguna, hori erakusten duena. Telebista pizten, baina telebista itzalten. Klikla telebista! Telebista, hori ze bai! Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista itzali. Klikla, nahi Espanya. Bera gabe zibizi. Primerako laguna, goikarri astuna, Divertigarriena, naskatzen gaituena. amodioz kolore, tiro eta dolore. Etxeko eta turista, sarasua telebista. Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista itzali. Klikla, nahi Espanya. Bera gabe zibizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko. Egin ezazu aukera, ez ikusi sobera. Lagunekin ibili, maitxamarri irakurri. Programa honak hautatu eta ez hipnotizatu. Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista itzali. Klikla, nahi Espanya. Bera zibizi, bera gabe zibizi. Eixo! Eskerrik asko! Zein pozik gauden, Txirri, Mirri eta Txiribiton gaur funtzioan egon alizateaz. Xabier eta Peterrek eskatu digute, eta tira, hemen ditugu laguntzaileak. Ekarri Txiribiton, hemen ipini, aulki ere. Eskerrik asko, moñoño. Eta orain, dana prest dago badakizue, hau da gure tipo indartsua, hau, ez inori esan, baina Mirri ni prestatu diogun trampa txiki bat da. Beraz, zu, muskulitos, sartzeite mesedez hemen barrenen, eta badakizu, Mirrik esan da egin behar dago, sarte. Zer? Ah, dirua. Detalle txiki bat zen, ezta? Tira, hauen nahikoa dituzu, ezta? Tira, broma bat da, eta eskerrik asko, sartzaite hor, eta Txiribiton, iretzat gero ez zego. Beraz, orain guazen hemendik hanka egitera, Mirri etortzen darenean zuekin, zer esan, beraz, guazen diskutatzera. Gero arte! Zer moxea, de ando? Akuarrila, Saldia bat, Txirri eta Txiribiton hemendik asaldu ba. Este saldu? Etorreko xera esan ziaten da. Funtzioan, ni nauzit ja. Mirri naiz? Ta? Txeta da traste hauz, txekatik dute hemen? Bagit. Ondo. Ondo dago hau, Zea da. Komun publikoa, komintxatea. Hemen. Baina, kontxo, txixeiteko punteria da. Zertan ari aiz orain ere? Apunteria iten? Baina, Tira. Mesedez. Jetxiadi. Ikusi alduk ekarri diadan nire azken asmazioa, Mirri? ikasmatu balda. Bai. Kontxo, ondota, zer da, ba? Ez duk asmatu, ala? Xandiak, komuna, xalda komuna. Ez, Mirri, ez. Zerbait sofistikatuagorik ere bada, bai? Sofrito ez bada. Mirri, olakoa izenez esango diat.
hau nire azken asmazio hau, argazkiak, fotografiak ateratzeko makina bat da. Horren txikia denez, Made in Japan izango duk, Mirri, nabaritzen Hori da... azkalitik eseok asmatua, balore! Mirri, mesedez, baina nire makina honek, nire asmazio hau, ez da besteak bezalakoa, baditu birtute. Birtutea Hiru ditu. birtute ditu. Hiru birtute Esango ditu? dizki. Esan. Entzun, bat, Matias Prat. Mirri, nire makina hau, naiz eta hain haundita erraldoia izan, horretxekatik ez ditu argazki txiki xastrarrak ateratzen ez. Argazki haundiak, erretrato bikainak ateratzen ditu. Ondo. Importanta. Bi, Bi. Zela bi, Mari bi. nire makina oso azkarra da. Askarra da. Nahikoa du, 3 segundu nahikoa ditu, argazkiak eginak emateko. Ba, binte kontatu eta ina, fotografia. Eta 3, Txirri vampiru. Hirugarrena nioen, guztiz debalde da. Doain, ez da xentimorik ere pagatu behar nire makina erabiltzen. Gexurra ematik ikasmatu aiatea orduan. Mirri, froga egin nahi duk? Ateratzak argazki. Fotografia ateratzea? Hemen eseri, ojiteoaren... Esteteko. Baina zergatik ez? Esteteko. Mirri, jakin daiteke zergatik ez. Esteteko. Zer, beldurtiala? Ziurika asmatutako trampa bat dela. Esagutzen gaiok eta. Ziurtxik asmatutako trampa dela. Ondo da, Esta pentsatu. Mirri. Ni neronek aterako diot... Este ni fotografikingo? Nik aterako diot erretratua nire buruari. Begira, zein erreza eta bikaina den. Lehen da bizi, Mirri, hemen aurrean eseri beharra dago. Norberaren altura honean. Hore xerri behar da. Bigarren, hileak eta urpegia alden dotorena jarri beharra dago. Zaila haukak. Eta hirugarren, botoi gorria sakatu besterik ez. Begira, hori. Eta orain, 3 segundu nahikoa dira. 1, 2, eta 3, eta ara hemen argazkia. Ara Txirriren erretrato bikaina. Gustatzen? Horitia? Bai? Beraz, ni nire argazki hau kuadro batean jartzea noa, ik nola dabilen badakik, Mirri, egintza nahi duan makinarekin. Gero arte? Kio duzua? Txirrain itxusia eta behaz beno nolako fotografi polita egiten dira. Ekartzen ma naiz, garria. Fotografi polita teago, garra. Jarriko naiz. Naixo ejatzea, Desiatzen zabete, Abein naixen jartzen. Jarri egingo naiz, badakit. Esan du, lehen da bizi, eserien behar dara, ezta? Honelatxe, ezta? Ezta? Nola ba? Estaldea? Horatxe. Txustexu, ez dakit dela ba? Estaldea. Hola, izango. Hau, behatza jarri, pronto. Behatza. Eta gero hemen sakatu. Apa! Baletarik eta egin ninduan. Na. Atxibiton, begira. Hau duk, nik egindako askeneko asmazioa. Mirri matona. Ke? Txirri maton jartzen duelako, txirri neskantorrek lapurtu diziak inventua beti bezala. Nik asmatu diet, horrekin nengoen pixkaak eskatan. Bai, zerren? Fotografiak iteko makina. Ba, ona. Hore, xirin beharraziok, badita iru kontatu, gero sakatu eta... Debalde! Bai, xiri, ingoik! Zartako mengoena, popa! Oi, txerdu beto! Bat, bi eta iru! Dumba! Txi, ostentatu da jarri hemen. Hemen jarri. Bat, bi eta iru! Hemen jarri. Hemen, txiritan hemen. Ara, badator, atera duta. Xe bator.
Zein argazki polita. Zer, Mirri, ikera atera aldiok ire buruari? Fotografia? Bai. Hostia, ni fotografia behar. Zergatik, Ni nire honek atera diat eta kuadro batean jartzeko utzi diat. Ni mundu Txiribitonek mundu oso ezautzen atxe. Tira, Mirri, hemen gauden ez egintzak afroga? Txuxengo zen iztupu bat, renoko? Igual de fotografia? Bai, noski? Tira, Mirri, animatu adi eta ere mutiko dotorea izta. Eixeria dior Basegiat. eta dotore aterako hai. Bai. Zein honauk? Eixeri, orain badakik, botoia sakatu, Bai. alduan guapoena jarria, irekizkurrak ondo plantxatu. Itxoin. Bat biteigu. Orain, 1, 2 eta 3 segunduak hemen dira. Atea la fotografia? Ara, Mirri! Fotografia! Guapo, Mirri! Guapo, Mirri, Tamainu industrial atera ze gainera. Euskaldun arpegia, Hau duko hau, bixagia. Erakutsi. Ikustak, Mirri, ikustak. Baina, Felipe Jiménez, du? Baina, bizituteki. Oin zoen pestatako trampa bada. Ez da, Mirri. Galdetu lagun hauei, ez dago tramparik, ez da? Ez dago tramparik, Mirri. Bakitzein duten. Lengoko mago hori ziur hor sartu esuela. Ez da, Mirri. Ez dago laur magori. Zirugitu baten no. Mirri, begirazak nahi baduk, baina ez dago magorik. No magorik hemen. Atzeka dien txur mago sartu esuela. Ez dagoela ez derre, Mirri. Zer, Mirri? Motorra gaizki edo zer? Ikaragarria. Bano abrido. Baina, Mirri! Ez dakit gurutze gorriari deitzen. Txiribiton, ez dote daki... Mirri. Tira, nahikoa da, gaurko bromatxo bat izan da badaki. Gehiaizkoa, bano abrido. Baina, Mirri... Nik ez dute zer ulertzen, Mirri, mesedez. Gehiaizkoa. Ea ba, musikaz! Baina sustorik ez eman, Conta,
zurdalena zertan ari aiz motel. You ain't nothing but a hound dog, you're crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Well, they said you was high class, well, that was just a lie. Yeah, they said you was high class, well, that was just a lie. Yeah, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Ai, txiribiton. Sekulako astaburu aiz motel. Sukaldari traketsa eta kantari baldarra. Afizionatua! Kendu paretik eta eman txanda profesionalei! Lapikoak arginanoarentzat! Eta kantua txirri eta mirri moñoñoarentzat! Gorri, musu gorria, odol, oskorri edo ausardia gorriz, margotuko dut erromako zubia. Laranjaren azala, zurituta jantzazu berehala, laranjaz margotuko dut erromako zubia. Eguzki gori hori ezin luzaz begira egon zuri horiz margotuko dut erromako zubia. Itxaropen berdea, belardia, ostota umorea berdez margotuko dut erromako zubia. Urdin argi ilunak zeruko odei guztien lagunak urdinez margotuko dut erromako zubia. More ubel morea, ostadarraren azken kolorea, morez margotuko dut erromako zubia. Txiribiton, bizkor krispeta prestatu, beti zu segituan hasiko duketa. Esko kolo, beti muez, beti zu. Bizkor, eman krispeta makinaren turboari. Txiribiton, krispetón, palomitón. Txiribiton, barreilarriago, telepizzakoa ematen duk. Txe, harto krispeten makina kaskatu egin dela. Guau, eskerrak hemen ez dagoen txirri, Bestela, akabo.
Haurtxo txikia zehaz. Bizkor. Hau dena txukundu behar bazen, no? Bizkor. Txukundu dena, txukundu. Nik txukundu diat nire partea, Bizkor. Lagun dingo diat, bizkor. Listo. Disimulua. Juan, polillori. Polillorrek, non dago maialen polilla, non dago maialen printzesa, Juan, non dago sabatxirri. Juan. Gaixo, Mirrita Txiribiton. Ikusi alduzuen maialen, nire lengusinaren alabatxo txikia. Juan, politxoni, begira. Neskatila hori itxusi mortala duk. Oso, bibotea afeitatu inbiar diok, Aixe nabari duk, ire familiartekoa dela, Familikoa, zergatik, belarriengatik? Belarriak ere, bai, zatarratik bezala, Eta mañoso kompletua duk, bezala. Ago isilik, begira, maialenek lo hartu duzeko. Hor dago, goxo, lo maialen, Ago isilik, demonio! Ez natu egingo duketa? Txiribiton, flautista. Hobeto esan da, turutista. Tira, lo hartu du naiz, nik orain mantatxo bat ekarriko diot, Goxo, lehor lo egin dezan. Eta zuek diok ondo zaindu ados? Txiribiton, listo. Nahikoa zaindu diago dagoeneko, Haren, gualsemak telebista aurrera! Mira, Txiribiton, bizkor, piztu. Bat! Hiru, lau! Zina zupeta mutiko alai bihurri eta azkarra. Ez da geldirik egoten ez zaituzten bakea. Zina zuke? Rompa! Ja, zintzen duen honek. Ja, zintzan, eintza bihurrikearen bat, bizkor. Kopelas, hartaburua maialen esnatu duk. Txiribiton, kanguro lan egin barko diagu, kanguro! Ja, kurrukutxo, bida, piruleta galtzoa, nahi? Mayuki, korilla. Maiale, dinosaurio, polita, dinosaurio. Pingüinoa. Jopelas, ez du nahi. Ze pepino da hau, Game Boy modernoa. Zer da hau? Guau, Txiribiton, kanguro profesionala, Txiribiton, potolon nora hoa, inazak utzi hemen bakarrik, monstru honekin. Ai, Txiribiton! Gozea duela, ikustu dezue,
hau bezalako majaderoa, Txorizo Pamplona ogitartekoa ekartzeztio ba, Txiribiñano, dieta mediterránea honen etxai kriminala. Txibiton, ez aiz enteratzen? Haurtxo txikiek ez dituzte Txorizo Pamplona ogitartekoa jaten? Ez ez? Papillak eta potitoak ez da? Txiribiton! Gaur inspiratutago noski, Txorizo Pamplonan ogitartekoa turmisetik pasa, eta papilla zoragarria ingo diego! Stop, Txiribiton! Ederki, orain botellatxoa bete beharko diagu. Pizko bat gehiago. Maialen, lo que no mata engorda. Meriendatzeko orduan. Horrela, seguruago, Bai, horixe, ja? Kategorian, honek ez zigu tabarra gehiago emango. Ez horixe. Txiribiton, zikiñoso. Bai? Txiribiton, premio! Magia duke, Txorizo Pamplona usain askagarriek asago kemene, egintza zerbait. Zuri osaba, txirri izango da, baina zu, txerri zara. Mamorio, opinas, Txiribiton, Txiribiton, mesedez, nola jantziko dio gori, Hobeto zuok aurra milutzik, ireka atzontziko hortera hoiekin baino. Ez eta ez. Zer, non dago nire printzesa? Non dago Zabatxirriren printzesatxoa mantailosoko duena? Balorea behar da gero, honelako txorongoak egiten dituen aur bati printzesa deitzeko, Maialenek kakitas egin ditu. Kakitas? Kakotas! Tira, baina ipurditxoa ganora azkarbituko zenioten, ez da? Oi, Txiribiton, eraso mokordon! Listo, orain garbi xauk, aingerutxo ematen dik. Aingerutxoa ematen dik, Aingerutxoa ematen dik. Eskerrak aingerutxoa ematen duela eta ez dela neskato bat. Pampin bat baizik, baina zuek deitxura duzue, Satanaz eta Luzi, Bernat kanteak, txikikuko zaituzten, egin zaizuet azkira.
nagusia zen eta mankin bat ekarri dut nazkararriak, oazen betik, azen. Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Barreginik bapo, bapo, guazen bai plazara. Antxen egingo dugu, gogotik algara. Barreginik bapo, bapo, guazen bai plazara. Antxen egingo dugu, gogotik algara. Oraindikan mutilak barretxo bat bota, bota, bota beste bat, oraindikan bota. Oraindikan eskatxak, barretxo bat bota, bota, bota beste bat, oraindikan bota, barreginikan bapo, bapo, guazen bai plazara, antxen egingo du, gogotik algara, barreginikan bapo, bapo, guazen bai plazara, antxen egingo du, gogotik algara. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe,